Ana Ormaetxe Ugalde Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateko lehendakariak, Leire Garatxena Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateko lehendakariordeak eta Nerea Jantada Gizarte Zerbitzuen Mankomunitateko teknikariak prentza agerraldia burutu dute, koronavirusaren krisiaren eraginez, gizarte zerbitzuetan burutuko diren ekimen eta neurri bereziei buruz informazioa emateko. Gaurko honetan, COVID-19 birusa dela eta sortutako osasun alarmaren egoerari erantzuteko, Busturialdeko Gizarte Zerbitzuen Mankomunitatean gure kezka nagusiak zeintzu diren azaltzera eta hauen aurrean hartzen ari garen neurrien berri ematera gatoz. Asmo nagusia COVID-19 birusaren kontrako prebentzio neurriak zorrotz betetzea da. Izan ere, honek irauten duen bitartean, gure zerbitzua zabalik mantendu eta beharrizana duten herritarrei arretarik egokiena emateko helburuarekin hartu ditugu neurriok. Gure ardura zailtasun handienak izan ditzaketen herritar taldei arreta eskaintzea da eta hauek dira hartutako neurriak. Adineko pertsonen arretan. Etxez-etxeko laguntza zerbitzu hori dagokionez, hasiera batean konfinamentu hasi ezenean, zerbitzu honetako erabiltzaile eta langileen osasuna ezin genuela guztiz bermatu ikusita, zerbitzu batzuk etetea erabaki genuen. Esan behar dugu gaur egun, egoera egonkortu egin dela, langileek egoerak eskatzen dituen osasun berme guztiekin egiten dute lan, eta familiei etendako zerbitzuak berriro martxan jartzeko eskaintza egin diegu. Zerbitzu batzuk ez ditugu emango, familiek horrela eskatuta. Eta etxeko garbiketa zerbitzua soilik jasotzen duten erabiltzaileen kasuan, familien laguntzan badute, zerbitzuaren intentsitatea murriztu dugu. Kasu hauetan guztietan, familien eta erabiltzaileen egoerak egun batetik bestera alda daitezkela kontuan izan da, jarraipen lana egingo dugu, egunean egun erantzunik egokiena eman ahal izateko. Adineko pertsonen zaintza. Herritarren batek etxetik irten behar badu familitartekoak zaintzera, gure zerbitzutik froga agiriak egiten ari gara. Irteera hori justifikatu ahal izateko. Bakarrik bizi diren adineko pertsonen arretari dagokionez, koordinazio bideak zabaltzen gabiltza. Horrela, arriskuan dauden kolektiboak elkartasun sareekin harremanetan jarriko ditugu. Gurutz gorria eta herriz-herri sortu diren taldeen bitartez, laguntza jaso eta isolamendu egoerak alden neurrian saihesteko. Beste ardura nagusia guretzat, zailtasun ekonomikoak izan ditzaketen familientzako laguntzak bideratzea da. Osasun krisi honen ondorioz, aurretik eztutasun ekonomikoak dituzten familien zailtasunak areagotu daitezke, eta lan baldintza eskasak dituzten familien diru iturriak murriztu. Gainera, umeak etxean gelditzerakoan, elikagaiak erosteko diru premia handiagoa da. Ondorioz, mankomunitatearen bitartez, eskualdeko gurutz gorriarekin eta Karitasekin elkarlanean, familia hauei laguntza eskaintzeko aukera daukagu, bai laguntza ekonomikoen bitartez, bai elikagai banaketaren bitartez. Gure zerbitzuaren berri izan dezaketen herritar guztiengana iristeko asmoarekin, WhatsApp eta beste sare sozialen bitartez kartelak zabalduko ditugu. Horrela, zailtasun egoeran dauden pertsonen berri izanez gero, herritarrak gurekin kontaktuan jar daitezke eta aurrean azaldutako baliabideen bitartez, erarik egokienan erantzuten saiatuko gara. Honen bitartez, gomendutako prebentzio neurriak hartu eta herritar guztioi arduratsu jokatzeko eskatzen dizuegu. Mankomunitatearen parte garen guztion aldetik, ahal dugun arretarik onena ematen saiatuko gareala adierazi eta eskerrak eman nahi dizkizuegu.